Az gaitezen suabe, lehenengo martxa batekin, motorra berotuz. Pisu handikoa da mugitu beharreko tramankulua. Norena da ideia? Zurea. Demagun zurea dela. Zurea behar du izan. Zuk esaten didazu. Gustavito, zure kontura barregin nahi dudanean. Gusiluz, kalenturak harrapatzen zaituenean. G. puntua. Gustavo Igela, Gustav Mahler, Gustav Eiffel, Gustav Flaubert, Gustavo Adolfo Becker. Nire beltza, nire maiordomoa, nire jabea. Nire gidaria. Batez ere nire gidaria. Maite nuen Joseba. Asko maite dut oraindik, baina ordurako konturatzen hasia nintzen gizajo bat zela. Eta normalean, alderik okerrenetik hasten dugu inspekzio berria. Koldarrak, ez oso inteligenteak, xaloak, utxalak, astunak, gizajoak. Hori da agian okerrena. Pertsona bat gizajo moduan ikusten hasiz gero ez baitago atzera bueltarik. Naiz esan ezin diren estalitako ekien, oiurik bortitzena. Joan nintzen